Kaixo, ongi etorri udaletxeko GPS proiektura. Zehazki, marka pertsonala eta curriculum vitaeari buruzko tailerra. GPS proiektu hau, esan bezala, Gasteizko udaletxearen proiektu bat da, eta zehatuko gara, zuen orientazio laboral eta akademikoan laguntzen. Kezkak argitzen, zalantzak argitzen, eta informazioa eskaintzen. Tailer honetan zehazkinik, libek, lagunduko zaituztet pixkat zuen marka pertsonala definitzen alde batetik, eta bestetik zuen curriculum vitaea sortzen, bai, curriculum vitae ordenatu bat sortzen, eta aholkuak ematen, curriculuma erakargarria izan daiten, gero merkatu laboralean edo lan munduan sartzen zareten momenturako. Tailerra aurrera eramateko, batetik edukiko duzue bideo hau, eta bideo honetan nik egingo dudana da azalduko dizuet diapositibetan dagoen informazioa, eta saiatuko naiz zuei aholkuak ematen, eta bestetik edukiko duzuena da PDF edo PowerPoint formatuan dokumentazioa, non ahalko duzuen informazio hori pixkat paperean eduki edo paperean landu, eta baita edukiko dituzu esteka batzuk edo komentario batzuk informazioa zabaltzeko. Orduan, besterik gabe, hasiko gara lehenengoko ariketarekin. Curriculumarekin hasi aurretik, gomendatzen dizuet edo proposatzen dizuet ariketa hau egitea. Zuen negozio eredu pertsonalaren modeloa edo lientzoa, bai? Agian norbaitek ikusita zuen zertzen erraminta hau, ingelesez Business Model Canvas bezala ezagutzen da, eta nahiko erabilia da enpresa munduan. Erabiltzen da batetik, enpresa bat edo proiektu bat baloratzeko, eta ikusteko enpresa horrek edo proiektu horrek edo behar dituen gauza guztiak martxan jartzeko. Orduan, enpresan erabiltzen denean, pasatu dezakegu ere modu pertsonalean erabiltzea. Kasu honetan egingo duguna da, zuek jarriko zarete tesitura batean, non pertsonak zareten laizter lan mundura joango zaretenak, eta erabiliko duzue hau zuen negozio eredu propioa edo zuen negozio eredu propioa bezala marrasteko edo informazioa ekitzeko. Honekin hasteko, lehenengoko gauza hartu papera eta boligrafoa, eta egingo duzuena da kuadroaren estruktura kopiatu. Bere 9 blokeak banatu eta tituloekin baita ere. Izenburuak kasu honetan izango dira gorriz markatuta dauenak. Behin zuen kuadronetan duzuela marrastua eta izenburua kopiatuak, hasiko ginateke kuadroa betetzen edo erraminta betetzen. Kasu honetan hasi baino lehen esango dizueke Canvasean edo modelo negozio eredu pertsonal honetan ez dela garrantzitsuena informazio pilo bat sartzea, Ez dozue idatzi behar parrafo luze bat, ez dozue idatzi behar informazio oso zehatza, garrantzitsuena da informazio hori garrantzizkoa izatea, hau da, importantea izatea, eta bestetik modelo guztiak koherentzia bat edukitzea. Orduan, idatzen dituzue pixkat hitz solteak, idatzen dituzue esaldi solteak, eta horrekin balioko digu ziurrenik. Orduan, nondik hasiko gara betetzen? Hasiko gara erdi aldetik. Orduan, zer laguntza eskaintzen dudan? Zer laguntza eskaintzen dudan, batzutan zaila da erantzutea, baina izango litzatik zuek, pertsona bezala, zuen ikasketa, zuen esperientzia guztiarekin, zer duzuen eskaintzeko gizarteari edo enpresei edo dena delakoa. Imaginatu, nik ikasi dudala integrazio soziala edo halako moduluren bat. Zer dut eskaintzeko? Nire ezagutzekin, nire eskaintza izan daiteke adibidez, integrazio arazoak dituzten pertsonak gure gizartean integratu ahal izatea metodo ezberdinekin edo programa ezberdinekin edo dena delakoa. Hori izango litzateke nik gizarteari edo enpresei eskaintzeko dudana. Behin argi duzuela zer eskaintzen duzuen zuek, hasiko ginateke ezkerreko partearekin.
nor zaren eta zer duzun lehenengoko karratutxua. Karratu honean, idatzi dezakezue, hori ez, nor zareten eta zer daukazuen. Nor zareten izan daiteke adibidez zuen kurrikulum laburtua, ez? Zein esperientzia laboral eta formatibo dituzuen, eta baita zuen abileziak, zuen gaitasunak. Agian kurrikulumean ez da galtzen, baina zuen gaitasun garrantzitsu bat da, talde lanean oso abilak zaretela, edo ekipoak lideratzen oso abilak zaretela, edo kreatibitate oso altua duzuela, hori hementxe joango litzateke, bale? Kontaktuak badituzue ere, adibidez ere, hemen joango litzateke. Behin, hau definitua, joango gineateke honen gainera, bai? Zer egiten duzuen, ke haces? Orduan, kasu honetan da, zuen formakuntza eta esperientzia horrekin, zer egin dezakezuen. Bai, ze aktibitate dien zuentzako klabeak. Adibidez, integratzaile izango banintz, zein aktibitate egin ahalko nituzke. Egin dezaket, eskuhartze programa bat sortu. Egin dezaket, informeak, balorazioezkoak, egin ditzaket pertsonei harrerak, egin ditzaket formakuntzak, bakoitzak egin dezakeena. Bai? Eta behin hau ere betea duzuela, pasatuko zinateketen esker-eskerreko parte, hau da, nork laguntzen zaituzten. Kasu honetan, idatziko duzuena da, zein pertsonak, zein instituziok, zein enpresek laguntzen zaituzten merkaturatze prozesu honetan. Bai, adibidez, Gasteizko udaletxeak GPS proiektuarekin laguntzen zaituzte, pixkat merkatua ezagutzen, lan merkatua, eta hurbiltzen, eta kurrikuluma lantzen, ez, adibidez. Edo irakasleren batek, foleko irakasleak, edo orientatzaileak, edo agian etxean, gurasoek laguntzen zaituztete, edo baduzue ezagun bat, egiten duela lan, ez dakit non, edo lanbidek, ez dakit. Zuek pentsatu pixka bat nork lagunduko zaituzten prozesu guzti honetan. Vale? Eta behin eskerreko parte hau egina, pasatuko ginateke eskumako partera. Eskumako partean, eskinan dugu, nori lagunduko geniokeen, ez? Orduan, hemen, idatzi beharko dituzue enpresak, edo asoziazioak, edo, biztanleriaren parte batzuk, zeinari bideratuko zaitezten, ez? Edo, zeinari bideratuko zaitezten, adibidez. Berriro ere integrazioaren adibide horrekin. Nori lagundu ahalko nioke, ez? Jarri ditzazket, gizarteko poblazio zehatz batzuk, ez? Gaixotasun mentala duten pertsonei, edo bazterkeria arriskuan dauden pertsonak, kolektibo vulneratuak, ez? Jarri ditzazket, edo pertsonak, jarri ditzazket asoziazioak ere bai, ez? Komentatu duguna adibidez hori, ez? Gaixotasun mentala duten pertsonen Gipuzkoako asoziazioa, edo Arabako asoziazioa, edo dena delakoa, edo jarri ditzazket enpresak ere bai, haien ezagutze dituzue enpresa batzuk non nahi duzuen lanekin, edo non gustaituko litzaizuekeen lan egitea. Hemen litzateke horrek pixkat zerrendatzea. Behin horiek zerrendatuta, kanalak zehaztuko ditugu. Kanalak lirateke nola ezagutzen zaituzten, eta zein medio erabiltzen dituzun, edo zein erraminta. Hau erraz azalduta da, nola ezagutzen nauten ni, enpresa, asoziazio edo kolektibo hauek, ez? Normalean kurrikulumaren bitartez, orduan, kanal bat izango litzateke e-maila, ez? E-maila bidaltzea, enpresa edo asoziazio hauetara. Beste kanal bat izan da adibidez, LinkedIn. Agian integrazio eta sektore honetan ez, baina enpresa sektorean bazaudete, edo industria sektorean tan askotan feriak izaten dira, ez? Kanal bat. Ferietan egoten dira enpresak, orduan joan zaitezke bertara, eta bertan ezagutu alzaituztete, markatu. Edo zein mota, edo modu, edo zein kanal, edo zein medio bururatzen zaizkizuenak, bale? Eta erdi amaitzeko izango litzateke gaineko, hau da, nola erlazionatzen zareten. Hau izango litzateke pixka bat pentsatzea zuek, enpresa hauekin nola nahi duzuen erlazioa izatea, ez? Nahi duzue erlazio puntual bat eduki eta listo, hau da, nahi duzue
nik prestatuko dut esku hartze hau emango diot asoziazioari eta listo, hementxe amaituko da gure harremana, edo lan egin nahi dut benetan asoziazio honetan egunez egun eta erlazio gertuako bat eduki. Zuek pixkat erabaki nolakoa nahi duzuen zuek harreman edo erlazio hori izatea. Vale? Eta amaitzeko, orain bai, etorriko lirateken zer ematen dugun, zeintzuk diren kosteak, eta zer irabazten dugun, edo zer irabazten dugun onurak azkenean. Orduan, kosteak zer dira? Azkenean guk lan egiten dugunean gauza pila bat ematen ditugu, Ematen dugu adibidez gure denbora, ematen ditugu ere gure ezagutzak, ematen ditugu pila bat gauza, bai? Orduan, zuek hor apuntatu lanak zer kakotzartean kenduko dizuen, bale? Eta bestetik, espero zerrenda hau luzeagoa izatea, izango litzateke zer irabazten dugun lan horrekin, argi dago lehenengoko gauza okurrituko zaizuna izango dela soldata bat, eta noski soldata bertan jarriko dugu, baina soldataz aparte lanak ere ematen dizkigu beste gauza batzuk, Adibidez, ez dakit, askunde edo askuntza pertsonala, edo estatusa agian, edo esperientzia, edo ez dakit, okurritzen zaizuena, bai, lan horrek emango dizuen hori. Orduan, oraintxe egingo zenuketena izango litzateke bideoa gelditu, saiatu dafoa guztiz egiten, eta gero garrantzitsua izaten da edo polita izaten da taldikeekin komentatu ahal izatea. Behin komentatzen duzuela, pasatuko ginateke bigarren ariketara. Eta bigarren ariketa da, zuek kurrikuluma sortzea, bai? Batzuek ja sortua edukiko duzue, beste batzuk probablemente ez. Orduan, hemen zerotik hasiko gara, kurrikulumak edukik behar dituen gauza guztiekin eta aholku batzuekin. Orduan, hemen txedukazue modeloa. Eta modeloa ez da, mesedez, gero erabiliko duzuen zerbait, baizik eta modeloa izango litzateke plantilla bat. Vale? Plantilla honetan, badukazue kurrikulum batean agertu beharko litzateken guztia. Vale? Orduan, hau erabili dezakezu nahi baduzue plantilla bezala, edo borrador, edo zirriborro bezala, eta gero, hemen planteatu duzuen edo plasmatu duzuen informazio guztia, pasatuko zenuketen zuen kurrikulum pertsonalera. Bai? Hasiko gara aztertzen, kurrikulumak eduki behar dituen apartado edo parte guztiak. Hasteko datu pertsonalak. Bai? Bestetik lan esperientzia, ondoren formakuntza akademikoa, edo formakuntza osagarria baita ere, hauek beti mesedez edukiko zenituzketen, eta gero, eduki ditzakegu informazio gehigarri gisa, hizkuntzak, informatika, intereseko beste datu batzuk, edo helburu profesionala. Hasiko gara aztertzen, banan. Datu pertsonalak. Datu pertsonaletan, agertu beharko litzateken gauzak bai ala bai, dira, zuen izenak, zuen e-maila eta zuen telefonoa, kontaktu datu bat. Hemen garrantzitsua zer den? Datu hauek egotea pixkat bistara, errez eta argi, Hau da, norbaitek zuen kurrikuluma ikusten badu eta zuei deitzeko gogoa badu, zaildu gauzak, Orduan, datu pertsonalak, izenak eta kontaktua mesedez, argi eta garbi. Argazkiarena, adibidez, ez da beharrezkoa edo ez da obligatorioa, Badago jendeak jartzen duena, badago jendeak ezetz. Guk orokorrean gomendatzen dugu. Azkenean argazki bat jartzearekin egiten duzuna da kurrikulum hori pixka bat pertsonalizatu, beste kurrikulum bat izatetik pertsona bat izatera pasatuko litzateke. Zuen jaiotza eta edo adina jai dezakezu ere nahi izan ez gero, eta baita ikutzen baduzue webgune pertsonal bat, lanarekin zerikusia duena noski, edo LinkedIn sare sozialean kontu bat, beti ere LinkedIn hori eguneratua badago, hementxe ere jarri dezakezue. Esperientzia, hemen gomendatzen dizuet izena euskeraz lan esperientzia bezala jartzea, Garrantzitsua ere, esperientziarik ez badukazue zuen sektorean, egin dezakezuena da zuen kurrikulumean lehenengoko gauza formakuntza jartzea
eta ondoren ja esperientzia, bai, garrantzia eman gehiago formakuntzari. Eta esperientzia edukitzen baduzue, emango diogu esperientziari garrantzitsua dela noski, eta jarriko dugu lehenengoko partean, bai. Orduan, hementxe, zer jarri behar da esperientzia edo lan esperientziaren arloan? Jarri behar duzuena da, bai ala bai, zein postutan egon zineten edo zareten edo zaudeten, zein den enpresa eta noiztik nora arte egon zareten, bai, fetxa inizio eta fin, noiztik nora. Orduan, 3 gauza hauek bai ala bai, bale? Eta gero, badago kasu batzuetan, non interesgarria den adibidez jartzea funtzioen deskribapen bat. Esalditxo batean jarri dezakezue esperientzia horretan zertan aritu zinaten zehazki. Bale? Baina, garrantzitsua batetik. Noiztik eta nora arte, hasiera eta amaiera datak, ze postutan egon zineten eta zein enpresatan. Lan esperientziaren ostean, formakuntza etorriko litzateke. Bale? Kasu honetan euskeraz, formakuntza akademikoa izango litzateke izenburua. Bale? Formakuntza akademikoan jarriko duguna da, kurrikulum akademiko normalean dauzen gauzak, bai, DBH titulua, batxilergoko titulua, lanbide heziketa medioak, goi mailako lanbide heziketa zikloak, unibertsitatea, postgraduak, masterrak eta abar, bale? Eta hementxe, interesgarriena izaten da, aurrekan erabili dozuen formatu berdina erabiltzea. Bai, hau da, jarri badozue lehenengo datak, bai, hasiera eta amaiera datak, ostera zein formakuntza edo zein lanetan egon zareten, bai, adibidez, psikologian gradua, eta amaieran, enpresa edo kasu honetan, zein zentrotan garatu dituzuen formakuntza horiek, ez? Zein unibertsitatetan edo zein lanbide heziketa zentrotan edo dena delakoa. Kasu honetan, ere formakuntza osagarria edukiko bazenute, jarriko zenukete beste apartado bat, bai, beste zati bat, formakuntza osagarria deitzen dena, eta hemen jarri ditzazkezue, egin dituzuen kursilloak, egin dituzuen formakuntzak, eta abar, bai. Honen ostera, etorriko lirateke ja hizkuntzak, garrantzitsuak, bale? Hemen hitz egiten dituzuen hizkuntza guztiak aipatu, naiz eta tituloa eduki edo ez, bale? Edukitzen badozue, garrantzitsua jartzea data, hau da, noiz atera zenuten tituloa, zein titulo zen eta non, bale? Adibidez, hori, euskeraz, 2018an atera nuen ega, bale? Edo ingelesez, atera nuen 2016an atransa, bale? Jarriko zenuketen horrela. Eta titulorik izanez ezean, jarri dezakezue basikoa, erdikbidekoa edo profesionala edo aurreratua, bai? Pixkatzuek baloratu zeintzuk diren zuen ezagutzak. Baina nahiz eta titulorik ez eduki, ingelesa menperatzen baduzu adibidez, ez ahaztu, bale? Jarri ezazue zuen kurrikulumean ere. Hizkuntzaren bat zuen ama hizkuntza bada ere, jarri dezakezue, bai? Adibidez euskera, 2 ama hizkuntza. Titulorik eduki ezean, bai? Eta amaitzeko gai hauekin, izango etorriko litzateke informatika. Bai, informatika berdina. Titulorik edo lizentziarik edo esperientzia profesionalik badukazue, bai, adibidez, Photoshop edo Illustratorrean, titulazio bat, edo Exceleko kurtsoren bat, jarri berdina, bai, data eta zera egin zenuten. Eta bestela, erabiltzaile nivela, edo nivel profesionala, edo nivel aurreratua, bai, jarri dezakezu. Hau izango litzateke, azken aurreko zatia kurrikulumean, eta izango lirateke, intereseko beste datu batzuk, bai. Hemen jarri ditzazkezu adibidez, premioren bat, irabazi baduzue, noizbait, zerbaitetan, edo aipamenen bat eduki baduzue konkurtsoren batean. Adibidez, voluntariotzak ere jarri daitezke hemen, karnetik badukazu edo kotxerik, eta abar, bai, jende askok ere aprobetxatzen du hemen gaitasunak goraipatzeko. Agian,
talde lanean dituzuen gaitasunak, edo empatia, edo dena delakoa. Kurrikulumarekin amaitzeko, etorriko litzatekeena da gure helburu profesionala. Bai, hau izaten da parrafo bat agertzen dela normalean kurrikulumaren goikaldean, eta ez da desrigorrezkoa, bai, baina argi badaukazue eta idazten bastante trebeak bazarete, nik bai gomendatzen dizuet jartzea, bai. Helburu profesionalean jartzen duguna da pixka bat, gure traiektorian gauza garrantzitsuak goraipatu, eta zer bilatzen ari garen edo nahi dugun hori ere aipatu. Bai, hau da, goraipatu ditzazkezue adibidez zuen esperientzia batzuk edo zuren gaitasun batzuk, eta idatzi dezakezue zein sektoretara bideratu nahi dituzuen oraintxe zuen ikasketak, edo zuen lana, edo zuen bizitza profesionala. Vale? Helburu profesionalen parrafotxo hau, 4 lerro inguru izaten dira gehienez, horrela oso motzean eta oso direkto, eta egia da aldatu dezakezuela segun eta ze enpresatara bidaltzen duzuen kurrikuluma. Bai, pixka bat lotzeko enpresak bilatzen duen horrekin. Bale, atal guztiekin amaituta, errepasatuko ditugu, etorriko lirateke hasteko datu pertsonalak, era argi batean beti mesedez, argazkia jarri badezakezue hobeto, bai, ez du zertan argazki bat izan behar non ateratzen zareten super guapos eta super guapas, baizik eta jartzearekin karnet argazki bat edo ni orain ikusten ari zaretena nahikoa, bai, baina datu pertsonalak argi. Lan esperientzia ez ahaztu mesedez hori, zuen sektorean edukitzen baduzue jarri hasieran eta ez badaukazue emaiozue garantzia formakuntzari. Ondoren formakuntza akademikoa, formakuntza osagarria, hizkuntzak informatika eta intereseko datuak. Vale? Beti ere saiatu mantentzen formato iguala. Bai, adibidez, formato oso habitual bat izan ohi da jartzea lehenengo hasiera eta amaiera datak, gero postua edo gradua edo dena delakoa, eta ondoren enpresa edo ikasketa zentroa edo dena delakoa. Bai? Orduan, behin jakinda zer idatziko duzuen, bertan, aholku batzuk hiztegia eta formatuari dagokionez. Vale? Hiztegia, erabili mesedez ekintza aditzak, bai? Koordinatu, landu, garatu, onartu. Hitz hauek indarra ematen diote kurrikulumari, bai? Eta erabili hitz-jakoak baita ere. Hitz-jakoak dira normalean zuen bilatzen badozue adibidez lanpostu batetako eskaintza, eta lanpostu eskaintza horretan asko errepikatzen da lidergotza hitza, zuek ere zuen kurrikulumean sartu ahal izatea, bai, bilaketa software historia hauengatik. Eta gero, hori, ekintza aditzak eta hitzgakoak erabiltzeaz gain, erabili ezagutzen diren hitzak, hau da, kargua oso teknikoa edo oso espezializatua edo oso berezia ez bada, erabili gutxi gorabehera edozein pertsonak ulertuko lukeen terminologia bat, bale? Gogoratu batzutan zuen kurrikuluma hartzen duen pertsonak ez dela izango teknikari bat, baizik eta agian recursos humanoseko pertsona da, eta ez daki zehazki, ez du zertan jakin behar, ez? Terminologia zehatz eta espezifiko bat. Beste zenbait aholku, kurrikuluma egiterakoan aukeratzeko plantilla interesgarri bat, ez? Adibidez, garrantzitsua da plantilla garbia izatea, ez? Hau da, egokia izatea, baina honez gain originala eta pertsonala edo pertsonalizatu egin badezakegu hobeto. Eta beste aholku estra bat izango litzateke, espustea kurrikuluma, ez? Eta datu faltzurik ere ez sartzea. Bai. Baita ere zuen ahuleziak ez isladatzea, bai? Hau da, karnetik ez badugu edo advantza atera ez badugu, ez jarri ez duzuela. Norbaitek jakin nahi badu galdetuko dizue, bai? Baina ahuleziak ez islatu. Vale.
Txantilloiekin jarraitu aurretik, azalpen motz-motz bat, bai? Bi curriculum modelo nabarmentzen dira normalean, batetik kronologikoa eta bestetik funtzionala, bale? Kronologikoa da generalean erabiliena, bai, klasikoena. Honetan egiten duguna da gure formakuntza eta esperientziak modu kronologikoan ordenatzea. Bai, kronologikoan esaten dugunean mesedez beti azkeneko esperientzia, hau da, zuen esperientzia berriena izatea curriculumean agertzen den lehenengokoa. Bai, hau da, 2020an kurtzatzen zaudeten hau lehenengoko gauza eta ondoren aurretiko esperientzia guztiak. Bai, formakuntza eta bai lan esperientziarekin. Hau izango litzateke kronologiko. Ibilbidea ikusten da, ez, non hasi eta non amaitu duzuen, eta oso argia izaten da. Eta beste pertsona batzuek erabiltzen dute funtzionala. Kasu hau zeinei gomendatzen zaio? Adibidez, esperientzia asko duen jendeari sektore ezberdin askotan. Bai, adibidez, imagina ezazue, nik dudala esperientzia lehengo adibidea jarraituz, bai, integrazio sozial arloan, baina badut esperientzia ere bai, egin nuelako lanbide ziklo bat administrazioan. Bai, orduan, jarri beharrean modelo kronologikoa eta horrela pixkat hauek nahaztu egin dezaket. Lehenengo azaldu administrazioan duen esperientzia guztia, bai, kronologiko ordenatua mesedez, eta ondoren jarriko nuke integrazioan dudan esperientzia guztia, kronologikoki ordenatua baita ere. Vale? Hemen, horrela ikusi daiteke ze sektoretan ibili izanen lanean, hutsunerik egon bada disimulatu daiteke, eta bar. Vale, curriculum motekin. Bizkor batean egin dugu errepasatxo bat ze curriculum motak edukitzazke zuen, bai? Adibidez, lehenengokoa eta oso erabilia, ez? Profesional eta argia, bai? Irudia zaindu, badituze plantillak bilatu ditzakezue interneten, bale? Originala, baina, gauza ezberdin askorik gabe eta profesionala, bai? Bestetik, eduki ditzazkezue vintage edo curriculum modernoak, ez? Ezberdinak. Hauek dira, tipografia bereziak erabiltzea, edo tipografia erakargarriak edo kolore desberdinak. Hau da, curriculumari estilo pertsonala eman nahi badiozue, bale? Egia da, kontuan hartu behar dela, ze sektoretan edo zein enpresatan utziko duzuen curriculuma, bai? Hirugarrena izango litzateke infografikoa, hau adibidez, izaten da informazio zehatza jartzen da, ez? Informazio garrantzitsua bakarrik, eta erabiltzen dira grafikoak, simboloak eta bar. Hau agian, esperientzia oso handia ez badukagu eta formakuntza oso altua ere ez badukagu, batzutan gertatzen zaigula hor curriculuma orrialde erdi batera heltzen dela, horrelako teknikak erabiliz, ez? Grafikoak erabiliz eta disimulatu dezakezue pixkat, bai? Eta amaitzeko azkenekoa izango litzateke curriculum original bat, bai? Imaginatu dedikatzen garela sektore audiovisualera edo dedikatzen garela arte ederretara edo garela diseinatzaileak, ez? Erabili dezakegu gure irudimena eta gure sormena sortzeko curriculum originalak. Hemen parentesi batean jarri dizu eta arriskutsua da, bale? Honekin litzateke kontu zibiltzea eta begiratzea pixkat, erabili dezakezuen sektorean edo ez, bale? Amaitzeko curriculum motekin etorriko litzateke bideo curriculuma, bai? Kasu honetan da curriculum mota bisualena. Eta egia da orain bideo deiez klaseak egiten ditugu momentu honetan, bideo deiez entrevistak egiten ditugu momentu honetan, bideo curriculuma erabiltzen ari dela, bai? Hala ere, bideo curriculuma egin nahi baduzue, ez ahaztu, paper formatuan, folio formatuan ere curriculum bat edukitzea. Bale, curriculumetaz aparte, komentatuko dizuedana zer den portfolio pertsonala eta karta, bale? Portfolioa izango litzateke estrategia bat pixkat bereizteko besteengatik, ez? Adibidez, imaginatu, ez? Zaretela lehen esandakoa, ez? Imaginatu webgune diseinatzaileak.
zuen lan ezberdinak portfolio batean edukitzea, katalogo baten antzeko izango litzateke, bai? Lanak edukitzea, zaituzten lagundu, batetik jendeak zuen lana ikusteko, ez? Eta bestetik ezberdintzeko, bale? Baina beti ere hau da, kurrikuluma haratago, bai? Hau da, kurrikuluma gehi portfolioa izango litzateke. Eta amaitzeko daukaguna da aurkezpen gutuna. Bale, hau ere da kurrikuluma eta portfolioaz haratago. Aurkezpen gutuna izaten da beste dokumento bat, non aurkezten garen, ez? Bidaltzen diogu kurrikuluma erekin batera aurkezpen gutuna, eta ez da gure kurrikulumo informazioa berriro errepikatzea, bale? Da pixka bat, gure kurrikulumeako garrantzitsua diren gauzak, edo nabarmendu nahi ditugun gauzak, aipatzeko kapazak izatea, bale? Hau da, begiratu behar dugu enpresak zer behar duen, zer bilatzen duen, eta egingo genukeena da, enpresak bilatzen duen hori, gure kurrikulumarekin lotu, ez? Eta azaldu, zergatik garen gu onak, ez? Edo zergatik asetu ditzazkegun enpresa horiek dituen beharrak, bale? Izango litzateke karta motz bat, bale? 5 partetan egin dezakegu, izango litzateke batetik hasierako agurra, gogoratu mesedez, karta formal bat dela, bale? Orduan hasierako agurra ere formala izatea, bai, jaun andere hori edo dena delakoa. Gero, 3 parrafotan banatuko litzateke kartaren erdialdea, non lehenengokoan azalduko genukeen gutunaren arrazoia. Bale? Arrazoia da, zergatik gabiltzan gutun hau idazten, bale? Ikusi dugulako lan eskaintza bat, edo interesa dugulako enpresa honekin lan egiteko, edo entzun dugulako postuak ateratzen dauzela, edo plantilla zabaltzen dauzela, edo dena delakoa. Bai, hori lehenengoko parrafoan, bai, nor zareten eta zergatik idazten duzue. Bigarren parrafoa izango litzateke zuen kurrikuluma eta kargua edo enpresarekiko harremana, bai, lehen komentatu duguna. Karguak behar badu adibidez asko bidaiatu, kasu honetan aipatuko zenuketen, ez, edo nabarmenduko zenuketen, hizkuntzak kontrolatzen dituzuela eta disponibilitatea badukazuela, ez? Edo oso garrantzitsua bada esperientzia area zehatz batean eta zuek baduzue, hemen nabarmendu, bai? Eta 3. parrafotxoan izango litzateke elkarrizketa baten eskaera, bale? Hau da, eskatzea, hemen duzuen nire kurrikuluma eta nire gutuna, gustatuko litzaidake zuekin biltzea, informazioa sakondu ahal izateko edo dena delakoa, bai? Eta honekin amaituko zenuketen agur batekin. Agurra berriro ere, hasierako agurra bezala, gutun formal baten agurra izan daitela. Vale? Garrantzitsua da aurkezpen gutuna entregatzea, azkenean laguntzen zaituztelako pixkat ezberdintzen eta baita ere azaltzen, ez? Zer daukazuen zuek eskaintzeko. Eta honekin amaituko genuke tailerra, bai? Garrantzitsua, kurrikulum itxuroso bat, ordenatu bat eta original bat izatea, eta ahal izan ez gero, lagundu ezazue kurrikulum hori aurkezpen gutun batekin. Vale? Portfolioa edo bideo kurrikuluma egin nahi baduzue, are hobeto. Baina kurrikuluma eta gutuna, bai ala bai. Edozein duda geratzen bazaizue edo edozein interes baduzue gai hauetan sakontzeko, usten dizuegu ere, Gasteizko udaletxeak badu bere webunean GPS-ko zatia, ez? Eta hemen bilatu dezakezu informazio pila bat, bai? Lan munduarekin zerikusia duen informazioa, edo kurrikuluma sortu, entrevistak nola egin, eta bar, bai? Espero dut benetan erabilgarria izana, eta gomendatzen dizuet, webgunean pixka saltzeatzea, eta beste ekintza guztietaz informatzea.
Sorte on eta animo!